Orain hirugarrenez, kandidatura de Unidad Popular, Paisos Catalansetik eta bere izenean David Fernández. Bon dia. Bon dia, sortzailes i felicitats. Sorionak Euskal Herria, ongi etorri sortu. I barcatu por la atropelía verbal y el atropello lingüístico que estoy a punto de perpetrar. Pero si os toca y nos toca ser jaques de lo imposible, pues lo importante es siempre intentarlo bajo cualquier circunstancia. Por lo tanto, aurrera. Candidatura de Unidad Popular Reco Militante en Maitasuna, Lagún Besacarda, eta Alkartasuna Egurra, Ekartxera, etorrigara. Herri katalan darreratik gura aitortza sakona ezker abertxaleari. Baduen ezainai osoari. Aitortza argi eta garbia egindako borrokagatik. Azken garaiotan esepzio estatu iraunkorraren kontra. Aritzgeatik hamarkada luze batetan zehar Euskal Herrian. Kartxelak, debekuak, ilegalizazioak, muruak, zigorrak. Aitortza bada, intsumiso eta errebeldiari eta borroka horretan erakutsi duzuen eskuzabaltasunari. Atzo diktadurapena, oraingoenetan demokrazia formalean. Atzo diktakrazia, gaur demokradura. Bihar baina, bihar askatasuna. Galdera zaharrak eta erantzun berrian konpartitzen ditugu. Eta askatasunaren aldeko borrokan gure aurretik ibili zirenen nahiak. Independentzia politikoa, zubirautza ekonomikoa, justizia soziala, amalurraren defensa eta munduko herri guztiriko eta planetako gehiengo pobretuarekiko elkartasunezko internazionalismoa. Atzera begiratzen dugu aurrera jaritzeko, aurtengoan Allenderen kontrako golpe militarraren 40. Urtemuga beteko da. Historioak oraindik izan ez denaren arabera igartzaren du etorriko dena. Eta gaur egun, 40 urte beranduago, erronka konpartitu berdina daukagu. Nola ekarri demokrazia politikoa eta soziala, ekonomika eta kulturala gure bi herrietarra. Kasino ekonomiaren eta zaharkitutako kapitalismoaren erdi-erdian. Zorra, espekulazio finanziero eta batzerketa sozialaren erdi-erdian. Frankismoaren erreforma zuriketatik jaiotako erregimen autonomikoaren zikloaren bukaera eta agorketeran erdi-erdian. Nora eza, neoliberalen erdi-erdian zeinak tunelenan amaierako argi bezala saldu, nahi digun errealitatean aurrez-aurre datorkigun trena. Gure esku dago, 21. Mendeko herritaren batasuna eraiki eta gaurkotzeko aukera. Gure nazioak neoliberalismoaren kontrako aterpe demokratiko eta soziala bihurtzeko erantzukizun historiakoari zorgatzaizkio. Euritako kolektiboa betiko inkizidoren kontra. Desobedientzia zaharren, herri aktibazioarako tresna berrian bidez, eta gure utopia eta metzei inoizuko ez egiteko ohikoa dugun buru gogorkeriaz. Batzutan eta batzutan bakarrik hitz gutxirekin nahikoa izaten da. Lluís Jacquek badukanta bat sortea izan dezagun izen burukoa. Eta horri helduta gaurkoan eratze kongresu honetan Euskal Herriak sortea izatea desiratzen dizuegu. Eta justizia, eta askatasuna, eta amnistia. Eta sortea izan zedala eta batez ere sortu luzaroan izan dezala. Argi gera bedi behin berriro ere, zuekin gaude, eskerratik, are gehiago zuekin gaude, are gehiago zuekin gaude bazaudetelako. Bizka als Països Catalans, lliures i solidaris, gora ezker abertzalea, gora Euskal Herria, askatuta!